Jakineko kontua denez, aberri eguna da jeltzale batek dituen hitzorduetatik esanguratsuena eta garrantzitsuena. Aberri eguna Eusko Alderdi Jeltzaleak eratu zuen 1932an. Hainbat urtetan ospatu eta gero helmuga berriak aurkitu behar izan zituen. 1974an Leizaola lehendakari zuen Eusko Jaurlaritzak EAJarekin batera, erabaki zuten lekuz aldatu behar zela eta etorri ere hegoaldera etorri behar zela. Modu horretan, frankismo hori hortzak erakusteko. Ondorioz, lehenengo eta behin, Gernika hautatu zuten. Gernikaren ostean hurrengo urtean Bergara eta hirugarrenez Gasteiz. Dei egin bezain laster, frankistek gogor aritu ziran deialdiaren kontra. Hura estatuaren batasunaren kontrakotzat jo baizuten eta subversibotzat. Ondorioz, hainbat neurri hartu zituzten aldan eta jende gutxien etor zedin Gasteizera. Errepideak moztu eta kontrolez bete eta tren geltokietan polizia jarriz. Hal izan zutenek bai etorri ziren Gasteizera. Berton ziran jeltzaleek ere ustekabe bat baino gehiago izan zuten, izan ere poliziaren aurretik pasa ere izan zuten ordu batzuk lehenago. Argitu bezain laster jeltzaleek Gasteizko erdialdera jo zuten eta postaz, dato eta general Alabakaleak jendezka jarri zituzten. Gauzak horrela ikusirik, poliziak jendetza sakabanatu nahi izan zuen. Une horretan, aldarrikapen oihuak hasi ziren eta handik aurrera egurra Franco eman zien poliziak bildutakoei. Atxilotu batzuk ere izan ziren, baina zorionez ordu gutxira atxilotutako guztiak etxerako bidea hartu ahal izan zuten.